Kutxi, bai dutxi, ni Jose Mari naiz. Bueno, P, Orrotxena P daukat oraindik. Poliki poliki osatzen joango da eta. Zabaltziketan nago oso gustora. Zein iturri hau? Porrotx. Bale, baina porrotx bat. Zein iturri hau alai? Porrotx. Oi, ze ondo. Bueno, abaltzisketa gaude, bagoaz. Apa abaltzisketa. Orena zeate, ez ahaztu. Ez ahaztu, zuek zarete politenak eta maitagarrienak. Hala. Apa abaltzisketa! Apa. Bagoaz! Vale. Kaixo! Iepa! Zer moduz zaudete? Ni amona Josefina naiz. Ah, Josepa Beira. Pastor Matika. Porrotx naiz. Nire bibote zarrakin. Eskerrik asko. Hau abaltzisketa al da? Bai. Ere politena. Bai, maitia, zuek halakoak zea. Zuek zarete politenak, zuek zarete maitagarrienak, zuek liluragarriak zarete, zuek zarete, zuen fotokopia. Beno, ba, etorri naiz amona Josefinak esan didalako aurten abaltzisketa ospatuko dela eskola txikien eguna. Egia da! Bai. Begira. Ze polita. Etorri pixka bat, etorri pixka bat. Hemen, bideo bat, erakutsi. Ze polita, eh? Propaganda pixka bat egiten hemen. Hala, mira ze modelua. Brum, maricalambre. Beno, amonak esan dit, abaltzisketa joan behar duzu, porrotx. Dantza ikasi behar dugu, eskola txikien dantza. Ze koloretakoa da? Pues lagunduko jazu, ez da? Ze koloretakoa da hau? Zuek lagundu nahi bazue bai, eh? Ze koloretakoa da hau? Urdina da, eta gaur zorionez ikusten da gauza handi baten kolorea. Zer da? Zerua. Bai. Eta zure ilea. Ui, ze polita, eh? Eta ibaiari jarraitzen badiogu iristen gara Donostiaino eta Donostian ur pila bat dago han. Zer da? Itsasoa. Ba, urdina da zeruaren eta itsasoaren kolorea eta zorionez euskaldunok badaukagu zerua eta itsasoa. Zure ilea. Eta nire ilea ere bai dugu euskaldunok. Bueno, baite hiru, barrura! Esan behar duzue, barrura. Barrura. Eta dinero ere bai. Ba, bi eta hiru! Barrura! Eta hau ze koloretakoa da hau? Horia. Horia. Horia da patata tortilla handi baten kolorea. Egunero ateratzen dana handik eta sortzen da beste alde. Zer da? Eguzkia. Eta zure begia. Eta nire begia. Dauzkat begietan zerua eta eguzkia, ze polita dira nire begiak, eh? Zuenek ere bai. Beno, ba, amonak dio, batzutan nahiz eta ez garen konturatzen, eguzkia egunero egunero ateratzen zaigula euskaldunoi ere. Eta horregatik izan behar dugula zorionekoa. Bai! Bai! Bat, bi eta hiru! Barrura. Eta hau ze koloretakoa da? Zerua jotzen du itsasoa, ura berotu egiten da, lurrindu egiten da, igotzen da zerura, sortzen dira kotoi handi batzuk. Zer dira kotoi handi horiek? Ez, horiek dira hodeiak. Lainoak hoztutzen direnean zer erortzen da lurrera? Horregatik bizi dira poz-pozik gure herria. Sekulako suertea dugu, ez pentsa, eh? Bat, bi eta hiru! Eta hau ze koloretakoa da hau? Landareak handitzen dira, bihurtzen dira arbolak, eta arbolak ematen dizkigu! Naranjak. Ez, horiek ekartzen ditugu Txinatik eta Valentziatik. Ematen dizkigu melokotoiak. Nafarroan baita ere batez ere. Arsenarioa, kalabaza, eta bai, fruitu pilo bat dauzkagu Euskal Herrian, lurretik ateratzen zaizkigunak eta arbolen adarretatik eta txo. Horregatik zaindu behar ditugu gure baserritarra, bai hoixe. 1, 2 eta 3. Barrura. Gauza guzti hauek oso importanteak dira. Baina badaude beste gauza batzuk agian gauza direla, ez dira gauzak, baina importanteak diran gauzak, ze alaitasuna ez dugu ikutzen, ez da gauza bat, baina oso importantea da, eta halako gauza. Ze koloretakoa da hau? Morea oso importantea da. Bakizue zergatik? Zergatik. Emakumearen kolorea delako. Emakumea oso importantea da, eh? Pentsa, gu jaio ginenean dena mutilak ginen. Ze triste. Eta gero etorri izan. Bueno, amona Josefina, zeon, amona beti dago, beti dago. Gauza da, emakumea dala langilea, da azkarra. Emakumea da ilusioa du, emankorra da. Oso goxoa da. Eta aberratzen da ere, bai. Haserretzen da, nirekin ere haserretzen da. Baina, bueno, asko maitatu behar dugu emakumea. Bai! Bai! 2 eta 3! Erroian ere batzutan, eh? Bueno, eta azken kolorea bai dala importante, azken kolorea da! Zapaltzea. Beltza. Non dago azken kolorea? Ezer ez. Zuk hartu duzu? Valentzia. Zuk hartu duzu txipiron, zuk hartu duzu txipiron. Zuk hartu duzu marikalambre. Azken kolorea. Me kaki poleta! Ahaztuta neon. Zein da azken kolorea? Horia. Eta Bihotza, ze koloretakoa dugu bihotza? Eta bihotza barrainatzen du odola gorputz osoan zehar eta odolarekin maitasuna. Eta ze koloretakoa da, maite, odola ze koloretakoa da? Batzuk urdin daude, eh? Hemen uste dena gorria dagoela. Oso importante da gorria. Baina gorririk ez dugu. Baina gorria sartu behar dugu. Lagunduko jazue gorria sartzen? Puntu magikoa ingo dugu. Hartu airea. Biriketan ez, eh? Hau da maitasuna bihotzetan. Ez da kimika fisika. Bueno, bada, baina. Ba, dinero! Gallinero. Gallinero. 1, 2 eta 3! Mira, metal esan bi guztik, eh? 1, 2 eta 3, fuerte! Ze kolore gosaldu gabe ala? 1, 2.